Lehenik eta behin, beharrezkotzat jotzen dugu egungo egoerari buruzko diagnosia egitea. Bere jarduera armatua behin betiko amaitzeko etaren erabakiaren ostean sortu zen agertokia, sendoturik dagoia da. Bide horretan, nahieteko konferentzia eta adierazpena euskal jendartearen gehiengoaren borondatearekin bat egiten duen urrats ukaezina izan zen. Espainiar eta Frantziar estatuek blokeoari eusten ari zaio, eta entzungor egiten diete euskal jendartearen eta nazioartearen aldetik jasotzen ari diren eskakizunei. Are gehiago, askotan erabateko oposizioa adierazi eta hainbat eskubide urratzen ari dira euskal herritarren aldarrikapen demokratikoen eta konponbide nahiaren aurrean. Hala ere, gure herrian bestelako errealitatea sortu da azken urteotan. Zenbait eragile politiko, sindikal eta sozialek hartutako konpromisoei eta ekimenei esker. Eta baita ere, gehiengo sozial haundi bati esker, konponbideak, borondateak eta konpromisoak exigitzen baititu gatazka erabat eta behin betiko gainditzeko. Horren harira, azpimarratzekoa da Gernikako akordioak aldebakartasunaren alde egindako apustua. Horrek, erabateko aldaketa ekarri duelako bakegintzara eta ateak ireki dizkielako normalizazio politikoari eta berdintasunean oinarritutako elkarbizitzari. Eta zergatik blokeo egoera hau? Espainiar estatua ez da gai bere aulezia demokratikoagatik eskubide individualak eta kolektiboak aitortzeko, eta gabezia demokratiko hori ezkutatu nahian, irabazleen eta galtzaileen bakea planteiatzen du. Horrela, bere eskarien bitartez lortu nahi duena zera da, gatazkaren konponbidean lehen eta bigarren mailako herritarrak egon daitezela. Bakeak eta normalizazio politikoak ekarriko luketen heldutasun demokratikoa atzeratu nahi dute. Espainiar eta Frantziar estatuek gure eskubide personalak eta kolektiboak urratzen jarraitzen dutelako euskal jendartearen gehiengoaren borondateari aurre eginez. Madrilen eta Parisen jokabidearen ondorioz esaterako, gazteak atxilotzen dituzte oraindik, euren atxikitze politiko utxagatik, eta herri orori dagokion autodeterminazio eskubidea demokratikoa eta nazioartean onartua aitortzeari eta errespetatzeari uko egiten diote. Horretaz jabetzeko, aski da Kataloniako gizartearen aldarrikapenen aurrean, kalean zein parlamentuan gehiengoaren babesa jasoarren, Madrilen egon den erreakzioa ikustea. Bloke honen aurrean, bidea, haieteko adierazpena garatzea da, eta jendarte bezala lan egitea eskubide guztien alde. Eskubide guztiak, pertsona guztiak, inor baztertu gabe eta berdintasun egoeran. Haieteko adierazpena gatazka konpontzeko bide horri egokia dela eta indarrean dagoela uste dugu. Gainera, herri honetako gehiengo sozial, sindikal eta politikoaren adostasuna duelako. Adierazpena garatzeak eta bertan gobernuei, etari, alderdiei, eragileei eta instituzioei egiten zaizkien aholkuak aintzat hartzeak aukera emango luke gatazka politikoaren erabateko konponbidean modu nabarmenean aurrera egiteko. Hau da, gatazkaren arrazoiei eta ondorioei erantzunez, beste foro eta ekimen batzuekin batera. Hoiek jada, bakoitza bere arloan, ekarpen handia egiten ari baitira. Gure ustez, irizpide horretatik lan egin behar da erakundeetatik, erabateko konponbidea bilatzearena, baldintza eta bazterkeriarik gabe. Gatazka bere osotasunean konpontzeko dagoen blokeo egoera gainditzeko, lan egin behar dute erakundeek. Lan hori, funtsezkoa da, eta Euskal Herriaren erakundeetako lehentasunetako bat izan behar da.
Gatazkaren ondorioen arloan dauden ardatz nagusietako bi, preso dauden personen auzia eta urteetan zehar gatazkak sortu dituen biktima guztien aitorpena eta erreparazioa izan behar dira. Gatazkaren sustrai politikoei dagokionez, gure herrian nazio bezala aitortua izan dadin, erabakitzeko eskubideran alde eta noski herritarren borondatea errespetatua izan dadin lan egin behar dute erakundeek. Gure ustez, oraindik ere giza eskubideen urraketa dauden testu inguru honetan, erakundeek urraketa guztiak gainditzeko olan egin behar dute. Eta euskal presoi aplikatzen zaien dispersioa urraketa larrienetakoa denez, horretan ere lan egitea beharrezkoa dela uste dugu. Euskal Herria Bilduren ustez, edozein erakundetan egiten den lan planteamentua behar hoiei erantzuna eman behar die. Hau da, erakundek gatazka bere osotasunean konpontzeko lan egin behar dute, eragile sozial eta sindikalen ekarpena kontutan izan da, eta Euskal Herrian lurraldekotasunari begira. Gasteizko parlamentuaren ponentziaren inguruan zer? Euskal Herria Bilduren ustez, berdintasunetik egin behar da lan. Pakea lortzeko, memoria eraikitzeko eta ezberdinen arteko elkarbizitza lortzeko. Honetarako tresna izan behar da ponentzia hau. Eusko Legebiltzarreko ponentziak gatazkaren erabateko konponketaren beharrei erantzun diezaien lan egingo du Euskal Herria Bilduk. Etorkizunari begira, eta Euskal Herria bere osotasunean hartuta lan egin behar duen tresna izan behar da, baldintza eta bazterkeriarik gabe. Horregatik, gainontzeko indar politikoei dei egiten diegu uneak eskatzen duen arduraz jokatzeko. Euskal Erkidego Autonomoko biztanleen errealitate soziopolitikoari erantzungo dion legebiltzarra sortu eta gero, ponentziaren izaerari buruzko eztabaida berriro zabalduz. Bestela jokatzeak, gatazka bere osotasunean konpontzeko ekarpen baliotsua egiteko aukera galtzea litzateke. Azkenik, Euskal Herria Bildu erakunde eta arlo guztietan arduraz lan egiteko konpromisoa hartzen du. Beti ere, helburu argiarekin. Erakundeak gatazka bere osotasunean konpontzeko lan egin dezaten lortzea, bere arrazoi eta ondorioi erantzuna ematen Euskal Gizartearen gehiengoak eskatzen duen bezala.